Egunon, arratzaldeon, gabon edo dena delakoa berriz ere ongi etorri ekosistemara. Zelan, Jone Markuleta? Oso ondo, berriro ere, arrazoitan Julen laugarren atala dagoeneko gure podcastean. Amaitzen goaz? Laugarrena eta azken aurrena. Azken aurrena. Ja, pena pizkat sartzena izait gorputzian, baina oindik disfrutatzeko aukera berezi bat izango dugu. Bizaio dako dion aurretik Julen, así que ez gara penatan sartuko. Zer? Oindik. Oraindik. Bueno, zer? Laugarren atala, zer espero du laugarren atala honetik? Ja, inu berba graduari buruz, inu berba ikasle bizitzeari buruz, inu berba gauza pila bateri buruz. Eta laugarren atala hau? Laugarren atal hau oso garrantzitsua da, ona ekarri gaituen gaiari buruz hitz egin behar dugulako, gure amari buruz hitz egin behar dugulako, kredituei buruz hitz egin behar dugulako. Kredituak, hemen, dia, holako, misan hartuko zenukeen, ogia bezala, orduan. Beharrezkoak, noski? Beharrezkoak, graduatuta fateko. Bukatzeko, bai. Posikateateko, indispensabliak. Eta ez kredituak bakarrik, baizik eta gero ere, irakaslei buruz jarduten ibiliko gara, eta komentau dugu non dagoen hau guztia, baina ez dugu esan zenolako ekipamendu eta daukagun unibertsitatean, gedezo bai, pizkat fardauen marko dugu. Hombre. Orduan, gaur arituko gara batez ere irakaslei, kreditu eta kredituen antolaketei, eta instalazioei buruz. Hori da, nire gaurko proposamena. Vale, primeran, igual hiru kontzeptuekin hasiko gara ja, ez? Bota idazu. Vale, lehenengo zuk ondo aurkeztu duzu moura, hiru kontzeptuetatik lehenengo izango dira irakasleak. Edo, bueno, Julen, hemen guztaikesako ina gehiago dikete irakasleak baino bidelagunak. Bai, badira. Asko badira. Hori da, osea, zuek ez dinozu pentsau ona zatu zeila eta esango zuela, irakaslia dau zuen bidelagun izateko. Eta egisa esan, hola da. Aurrekoan ibile ginen komentatzen lehenengo kapituluan moduluen inguruan berbein geben eta azaldu geben moduluetan badakula irakasle bat edo bi irakasle goten dira gehien bat modulo bakoitzean, bat edo bi moduluan tamainan arabera eta gero bai askotan iken dauen irakasle horreik ez dian eta unibertsitatekoak ez dian bestelako irakasle batzuk baita ekarri. Orduan, egisa da, bai? Itza zein dako, kolaboratzaile. Bai, irakasle kolaboratzailea. Bai, hau da, adibide moduan jarriku, ulerketako. Irratsaio bat ingebenian, lehenengo mailan podcast bat ingebenian, bai torrezan EITB bateko tipa bat oinen eselakorreken bere izenakein, profesional bat, etorri esan irrati estudiora, esplikatera nolaik esan... Bueno, eta Xavier Zukia, Eta gero etorri esan Xavier Zukia lokuzioa erakustera, edo, lokuzioan inguruan klase batzuk emutera, eta Julen, nola zan Xavi Zukian ariketa marabilloso hori? Beira, justu bere ariketa estrella esango genukena, suposaten dut, gehienek ezagutuko duzuela oin bibazuek aurkezlea da, eta beti esaten zauen, ondo ahoskatzeko beharrezkoa dan ariketa bakarra, da, altzatu, eta esaten duzun silaba bakoitzeko pausu bat eman. Hori da. Eta hasten zan, eta jartzen zan, kaixo, ni Xavier Zukia naiz oriotarra. Eta geu, errepikatu bar genuen, esan bar genuenarekin. Eta txorra bat irudi, baina benetan lagungarria esan egia esan. Nik akorrekin ez personera lotza bat, Julen. Zeu eta guztiok. Zan, lehenengo maian, eta hasi bizinen zu hor, bueltaka klasean aurrean, jente asko kondien etzabila zure izena jakingo, eta zu hor, Jone Markuleta, eta gero, Deuen baten bat, eukala superrabizen luzia eta orduan esaten ben. Ni ane naiz, ez da akordekin horrekin, ni akordekin ez perfectamente. Bueno, Julen, eskatuko duzut irakaslean tartonetan, irakaslean kontzeptu honetan, ez gara favoritismotan sartuko. Ez. Baina... Ez hemen irakasle asko oso nahi dielako. Hori eman behar. Nik ezin gonen bat aukeratu zatik egisa dauela oso gertuko girua dako zula zure irakasleak. Txikiak dienez eta, batez be, moduloetan lantalde egiteko moduan nahiko txikitsua danez, asko errasten dago gero, irakasleak bai implikazio hori hartzea. Orduan, zentzu hortan, bai, dizela, bidelagunak. Bai, eta azkenean giro horrek sortzen dauela baita konfiantzazko espazio baten berbaiteko aukeria muten dutzula zure irakasleakin, eta nik uste dut, hori, askotan
ez bakarrik unibertsitateko entornuan, kanpora begira, zure kanpoko bizitzan be lagunketan dotzuenak diala, orduan. Hori, apur bat nik uste danan astuta dagoela, nola emozionalidadea, nola lantzen da, nola izauketan dauen irakasleak personia, eta nola zaren, nola irakasle hori zure bide lagun, ez bakarrik unibertsitateko ibilbidean ulerketan dalako, unibertsitateko ibilbideak, kanpoko ibilbidea barik. Hori da, vamos, amentxe, ateaten gaela guztiok, intensos, eta... Bai. Eta sentimentalak guztiz. Bueno, Julen, orduan nik esan minemena. Ez gara favoritismotan sartuko, ezatik ez daku ezin jo aukeratu hainbezten artean, baina bai eskatuko duzut konteteko zurek zuk eukiduzun anekdota grazioso, divertigarri, etzebena espero, holako zehose irakaslen batekin. Vale, bat biharrean bi kontako ditut, eta labur. Venga, vale. Lehenengoa izan zen, neu platoko praktikak egin nituenean, ez nituen beste klasekoekin egin. Eta, osea, gaixoik egon nintzen, eta praktika horiek errekuperatu behar izan nituen. Eta amaitu genuen, plato honetan, Arizmendi Ikastolak zuzendutako ekitalditzo bat bideratzen, neu kamera lanak egin nituen hor, eta gurekin zegoen platoko gauzak eramaten dauen irakaslea, Unai Portilla. Bai. Eta, ez dakize pasasan, aste hortan, sekulako konfiantza hartu genula Unai Portillaekin, eta... egon ginen hirurok realizazio gelan asko, eta nire gogoratzen naz, unos gritos, eta unos saltos, eta unos, besarkadak, eta hori da, sekulako... Entusiasmo, geuzen iaia engori lauta. Platoan geuzen iaia engori lauta. Eta izan zen superpolita esatia, begira, zenolako ilusioa egiten dion berari, eta hori ikustia, eta bera superposik zerbait ondo deaten zanean, orduan. Hori zan, nire lehenengo momentua, pizkat kontuatu nintzela, irakasleak lehenengo eta behin pasioz bizi dutela hemen gertatzen dena, eta bigarrena, gugatik bebai posteko gaitasun hori badaukatela. Ze polita, oso ondo. Eta bigarrena ondela gutxi gertatu zen, urtarrilean, eta hue zinema bukatzen ari ginela, azkenengo guna neu komunikazio taldearen parte nintzen. Eta azkenengo guna dokumentatu egin behar zan medioak etorrizian eguna, gehienak arizian palmaesaren argazkia itzo egiten, eta jada unibertsitatea itzita zegoen, baina bendik eratzen zan asako lan egiteko. Eta bukatu genuen gure irakaslearen furgonetan sartuta, pizka bat, egun horretako lana bukatzen, kanpuan erdi euria, gero elektrotxaranga plazatik pasaten, eta gero esaten, eta gero amen, oindik kronikaekin egiten. Eta izan zen, justu kontrakoa, ez da? Unairekin izan bazan dana posa eta dana zoriontasuna, hau gertatu zen Maialenekin, Maialen Torresekin, eta bertan gertatu zena zen, como talde lana, incluso dana, azken nengo sprint hori bukatzeko, eta... Berez izamarra izan zan, inoiz ez dut irakasle batekin horrelako esperientzaik izan. Zinizetan dut, que bonito. Nik ez dakot alako anekdotarik, ez dakote doen eiz akordaiken exactamente dakoten anekdotan bat. Uste dut baten materia datzen dutzela, korreo bat idaztan ebilela, ez dakit zeiner izan, enaiz akordaik enoin zeiner izan, eta uste dut datzen dutzela musu bat eta besarka bat, eta gero asko lotzatu nintzen korreo horregatik. Ama edo aita egutzen duzu modun bezala. Bueno, gero arte, mai musu bat, edo ez, patxo bat, eta uste dut matemateriko, irakasla baterik korreo bat idatzen dutzela esaten, patxo bat, eta gero asko lotzatu. Ziurrenik eguna alaitu egin zenion. Begira, patxo bat, bendik berriz be, irakasle horreri, izauketan badauz zein identifikatzen baldin badu korreo hori niri esan zala, eta korrekin baldin bada, beste patxo bat. Patxo bat, irakasle guztioi. Hori da. Bueno, Julen, orduan, lehenengo kontzeptu irakasleak, edo bidela. Bueno, argi geratu zaizue, hemen irakasleekin segulako rollo hona daukagula. Hori, aipatzekoa da, orduan. Eta urrengo kontzeptu izango da kredituak. Kredituak... Amendik ona jaitzi gara, Bai. Julen, beharkatu zati, hemen parentesi bat ingo duzu, esatzen nire peinaua, eskaseiaketan nabil peinaua ezberdinak ekarten kapitulo bakoitzetara, eta orduan... Guapísima, sauz. Eskerrik asko, nabil aldaketan, hemen gaur... Eta gainera, etorten zara egunero, ies berdin batekin,
eta neu esaten dut, bai, bada, jonen beste faseta bat. Eskerrik asko. Orduan, jarraitu mesedez. Bueno, bai, eske ondo jarten ebien. Hau zesan, kredituari buruz ebien. Ez pizka bat erlasatzeko. Bai, kredituak dia modulo bakoitzak X kredito zenbakidako, dau GBL dakola 18 kreditu, dauz beste irekasketa batzuk uste dutu zinemako moduluak beste 18 kreditu dakola, bueno, hau da, modulu bakoitzak dako luzerian eta lankarrian arabera dako hainbat X kreditu. Ze pasa egin da, aukera askeko kredituak irabaztia dela gradua, osea, 6, bai, hori da. A ber, asiatik eskonez, irabazi biozu, 6 kreditu aukera askekuak. Osea, gradua 60 ditu, eta ikaskaiak 54 kreditu dira. Beraz, geratzen dien 6 kredituak zure kabuz lortu behar dituz. Hori da. Orduan, ze alternatiba muten dutzu unibertsitateak zuk lortu biozun kreditu horrek atarateko? Masaje tailerra. Ba, asako. Asakoz, 4 urte goia zenben julen, asako aukera eukidu. Egisa da. Eukidu, urtero euspot, ue sinema. Gaztezulo. Zinemaldiko epaimaia. Zinemaldiko epaimaia izatia. Urteten dian beste laguntza... Futbol 7 torneo bat. Futbol, palan jolastera fatia. Ikasteroak urtian ziar. Kirol masaje zerbitzua. Masaje tailerra. Oialak. Pala, bestia, aruzokoa. Julen eta zutanik aurten zenbat kreditu gaukan, nik bat 25. Nik bat. Genial. Orduan, badakik, beste kapitulu baten aipatu dugu, baina ez utzi kredituak azken momentu arte, bestela podcast bat egin berko duzue. Baina gero, gustora gabitz. Noski. Baina gisa da, osea, Julen, gara ardura gabe batzuk. A ber, neu, hemen hasiko naz pizka bat justifikatzen neburua. Osea, lehenengo mailan, martxor arte oso ondo, baina gero COVID-a. Gisa da. Orduan, urte erdin kreditu gabe. Bigarren mailan, kirola san bakarra, eta etxean egin behar zan. Ez hauen tailerreik, ez hauen olako irterarik, ezin zalako irten. Orduan, beste urte bat, pizka bat, galduta. Eta gero, zuta biok, dualea sartu ginean, eta resulta, baginera, heldu funtzionalak, eta 8 orduko lanaldia sartu behar genuen. Orduan, bai, ardura gabe batzuk, baina ulertu dezaket, zergatik bakarrik daukagun kreditu bat. Nire bai. Orduan, esaten du gure burua justifikailera nioa jaiten garela. Bai. Vale. Hau esan da, neu, 3. mailan, 3 kredito, lortuta, izateko aukera, izan nun. Bai, baina azkenian, aiau gara, hilabete baten, 4 kreditu lortzera. Baina hori be, osea ez dau edo zeinek egiten, Hori da. Imagino, zelako ondo aprobetxe egin duen gure denporea. Bueno, hori. Kreditu honi lortzeko 1000 aukera dauzela, baina importantia dela esatia azpimarraketia Julen, azpimarratu du bai edo bai. Ez jaieteko azkenengo urterako, eta gauza eta ekintza pila dauzela iteko, eta bendan aprobetxeteko ondo, edo hartzeko denporia honetarako baita, eta importantzia mutia zuen kredituari, ez? Azkenean gura bozu lortzeia, gurozun gauzak iten eta ikasten batez bez, hori dala, politena izaten dela, uspoten, espotak iten, gaztezulorako edozein film laburren iten, aukera politia dela iteko kreditu honek atarateko. Eta batez be kredituak askotan mugimenduarekin lotzen diela, eta kirola dago asko, edo euspot adibidez eskatzen dago ateatziak amaekin grabatzia, orduan aktibo izateko kredituak dira. Bai, gubiok usteot, eta ez dakit ze kolektibo representatuko dugun, baina esango genuke gustatuko litzaigukela pizka bat, zerbait, kultura egin lotutako kredituak dela pizka bat, horra noianin. Sustatzia, ez da, baina bueno, inolako kultura kirola bezain. Bai. Edo are gehiago garrantzitsua da. Ez debate bat sortzeko bezalako intensitatearekin, baina bai esatia, uste dugula, orokorrean mugitzeko eskatzen duten kredituak, zerbait kulturala egiteko eskatzen dutena, baina gehiago diela, besteik gabe. Julen, guk esan du. Hori da. Bueno, eta 3. kontzeptura fango gara, 3. kontzeptua dira, apur bat Julenik esan dauen moura, lehen azaldu geben, gure kampusa aretxabaletan dauela, baina
Ez que Julen, ez gebenin aurkezpen bat gure edifizio honena. Gure eraikin marabilloso honena. Claro, pena da kamera ezin dugula eraman, kamera eta mikro ezin dugula eraman haustur bat egiteko, baina... Hausturra gura baldin baduzue, idatzi, internetez, guri, eta ingu haustur bat gure etxean, osagurot esatia. Marabilloso esaleke. Eta bueno, bai, apur bat hasiko gara, esplikatzen ze instalazioekin, instalazioekin osatuta dauen gure eraikin hau, ikusentzunezko komunikazioa muten dan eraikina, eta ze hasiko gara, betik gora edo goiti bera? Hain ikuste, komenigarria dela, platoaekin, hemen gauzela. Bale. Behitu, hemen daku, hau da, gu gauz platoan, lehenengo kapituloan esan geben moduan, eta lehenengo solairuan dauen gela bada. Leire, egin paneo bat, ikusleak platoa ikusteko. Begira, hor da... Gehiago, dale. Eta oin Leirek irakutzeko zue, nola dauen horratzean errealizazio gela bat. Hau da gure platoa, ikusten duzu zenba gauzakun, zenba material, oin batzuta, igual, apur bat desastrein igual, baina horrek ez da justifikaiten, eze behitu hor da errealizazio gelia, kabliak, Leireren mugimendua pixka bat limitatua da, orduan ez da platoa bere osotasunean erakusteko gai, baina beno, horrekin nahiko. Bueno, hori da, platua, Leire buelta gurean hemen gu gara importantia, por favor. Bueno, platuakin batera, lehenengo solairu honetan daku aretoa, deiketan dana. Bai. Arrera, Julen nola azten arrerakin. Arrera sekulako, kamera bat ala proiektore bat? Proiektore bat izango da. Proiektore bat. Zine, nik usatzen ezen zine eskola ganetan dau, olako... Hombre, noski, eta bestela klaketa gigante bat egon beharko litzateke, amain territorioa markatzeko gauz. Horea, zuz hartzen zara harreran eta dauz, alde baten, anemiren eta nagore, diala, harrerako lankideak, eta beste alde baten dau, kriston proiektore bat, zine proiektore bat, zara. Orduan, harreratik aurreen, alde baten dauz aretuak, dauz komunak, importantia dala, dauz komun geixau, gero dauz, dau gela bat, eta platua, eta dau jangelia. Jangelia izaten dela normalean, guk tuperreroak, dualero tuperreroak, etorten garenean bazkaitera hor jaten du azkar baten, eta egiso da, izaten dela leku politia bakarrik ez jateko, eskerketan duzuna, eta justo juntaik ezadena baita irakaztea. Baina pena bat da, bakarrik jateko gogoa dakasun egunia, momentu baten sartzen da hor jendea balantza bat, eta zeo esaten duzu, hori da, eta gero pasaiken dana sozializatzeko beharra daukat. Bai, eta gero pasaiken dana ordubitatik irurak da erdira edo hola, gerakatan dala lehenengo solairuan usain bat janana, genial, marabillosua da, na? Atxaldeko txandakoak jolastordura, Egatik esan dut, jolastordura. Atxenera goazenian, sekulako gozia sartzen zaigu, oindik jangelan, norbaiten zanjako baren usaila geratu dalako. Efectivamente, Julen, zuk esan duzu. Eta hori da lehenengo solairuan dagoena. Bigarren solairua. Vamos que no vamos. Bigarren solairuan gehixen bat esango dozula gelak. Ikas klaseak emuteko gelak, bilera gela txikixak, normalean zure tutoriakin edo moduloko tutoriakin edo zure tutore akademikoakin tutoretzak itxeko erabiltzen dian gelak, eta gero dau, Julen, nire gela favoritua dala. Infogela edo Mac-gela. Mac-gela. Dana dia Macak. Dana dia Macak. Argi geratu dadila. Bai. Eta nik uste, gure oiko klaseaz aparte, da, amengo jende guztiak, denbola gehien pasatu dagoen gela. Bai. Bertan editatzen dira film laburrak, spotak, podcastak, gaina badauzkagu oin 3. pisuan ikusiko ditugun beste gela dedikatu batzuk horretako, baina jende guztia bukatzen dut Makelan, ez dakiz egatik. Ez que niri Makelan geixo guztiak esatik da komunitarioa. Bai, zauz, 2. mailakoa dauz, 4. mailakoak ahi ez dakitxau iten nahi etorri hona, no seke orduan. Gaina guztiok kotillatzen dugu pizka bat. Igual, ezer esan gabe, baina gauz horrela, bai, aurrekoa, zehari begira. Bai. Eta ikusten dut bate grabatu dauela, ez dakite gaztelugatze alboan, eta esaten duzu, zetako, gari da, egiten. Eta ez dakizudan albiste bat, fin laburra. Bai, espota, danetaik. Orduan. Bueno, eta hori bestela dauz gelak, gela hundixoak, gela txikinoak, bilera gela txikinenak esan dunak, eta gela bat. Eta 3. solailuan dauz, oin gela bat jarri daue GBL-etarako zuzenduta, 4. mailakoak GBL-ak inazten garenian kasu honetan. Esango nuke aldrebez.
Oinarte bat zegoen, baina oin jarri dute bigarren makela bezala. Bai. Bai. Baina, bueno, gela irekia da, ez? Ta nik uste dut gehixen bat... Bueno, zegoen olako gela handi bat, puff batzukin, eta mai handi batzukin, eta laborategia ditzen zuten. Kondairak dio, honek en sus tiempos de gloria, liburuz beteta zauela, eta jebereko jendia, hor jebere alkarrekin egitera juten zala, baina ez dakit gure promozioa pizka bat antisoziala izango denala, baina utzik ikusten dut beti. Bai, nire ez dut oso beteta ikusten. Gero, irakasleen gelak, eta teknologia zerbitzuak. Hori da. Eta gero dauz edizio gelak. Hoiek dia, makela erabili nahi ez baduzu, eta zerbait aitatu behar baduzu, hor joan beharko sinateke, eta badauka pare bat monitore eta ordenagailu potente bat. Gela isolatua dia, altabosonakin. Pizka bat eskizofrenia sartzeko gela, ez da? Bai, nire etxe guztakin ez da. Zaitezke hor 6 ordu, fin laburra itaten, eta gero atera, eta esan, non bizinaz, orduan. Bai. Dauz baita, bilera gela txikinak, eta irrati estudio bat baita. Irrati estudiotik adibidez atea ditugu. Mikrofono hauek. Eta, ostra, Julen, astu nez gauza bat, superimportantia, mailegutza. Hori bai dela nire leku favoritua. Bai. Eta liburutegia. Elkarrekin daude, Zer? Aretoa komentau dugu. Bai. Mailegutza da, harreratik zuzen sartuta dauen gela bat, eta mailegatzen diala, gure proiektua, gure iteko biharrezkoa dian materialak hartzen dula bertatik, eta kamarak, tripodiak, fokuak, de todo. Ez da, Julen? De tata. Denetarik dago. Gainea, da lagunik egiteko lekurik onena. Ze azkenian, hainbeste junber zara, ze mailegutzan lan egiten dagoen jendean, normalian bekadunak, ikasleak, izaten dira. Bai. Zure aurpegiakin geratzen dira, eta gaia, baldin bazara hola pizka bat lotxa gabea, eta material asko katzen dauena, eta ostiraretan azkenen orduan bultatzen dauena, lagunak baino, etzaiak egiteko, eta hemendik besarkada bat mailegutzakoi. Bai, hori da. Eta zer gehiago esamineen? Bai, gelak normalian zuk gelia reserva uintzeke, Bai. Dau, mailego sistema dau unibertsalian, orduan, materiala erreserbaiken dozu moduan, gelak erreserbatu zeike. Eta gela hori edabili, zuk bilera bat iteko, elkarrezketa bat iteko baldin badako zu, edo lanerako, edo talde lan materako gura baldin badozu, gelak erreserbatu bintzeke uste, ezin jozun erreserba gela bakarra dala gela. Ez esango nuke. Irakasleek bakarrik, klasea eman bartutenean. Horea, normalean klasea muten baldin badaue, beste maietakoak, emagun bigarren maiakoak ila klasea makela. Makela ezin jozu hartu, baina normalean atzian beti egoten ordenadoren batzuk. Neu bizpailutan ja kolau egin naz, beste klase baten eta gonaz pizka bate hor kuskusiatzen nire lan egiten nagoen bitartian, orduan. Inork ezaitu gotako, zan nahi dut. Eta Julen, ez du esan baita, lehenengo pisuan, lehenengo pisuak inasko astu gara. Kafiabe lehenengo pisuan dugu. Eta makina... Ez baina hori beko pisuan. Beko pisuan. Hori da. Eta hor da olako izkina bat, kafe makinaekin, eta bi makina espendedoekin. Amendik esaten diate aldarrikapena egiteko txokopumsak berriz jartzeko. Eta batzutan kafe makina ez doala, baina hori edo non pasa daiteke. Bueno, Julen, gabitz luzaketan barbaridade bat. Gure kolaboratzailea, gonbidatua gaurrez, utxegin gara elkarri. Ikusi duzu pizka bat bakarrik gaudela gaur. Baina Julen guk ez du gura ino eberbaiten egoteko hemen, zuketanik. Ez que, bakizu ze gertatu dan. Bakarrik egon garen kapitulutan, luzeagoak egin dira. Bai, egisa da. Zatik, kolaboratzaileekin gauzenean, edo gonbidatuekin gauzenean, azten gara esaten, venga. Eta ez venga baizik, eta beraritz egiten utzi behar diogula. Eta gero hemen, azten gara raka. Bai. Bueno, emongo xo ja kolaboratzaileari. Besteik gabe. Bueno, zuekin guztiokin, Irati Alvarez, berriz ere. Txalo, bero bat. Bota dut mikroa barkatu. Bueno, Irati, kaixo zer moduz? Gaur ostirala gainera. Hombre, ametsa gauz gu ostirala izateko. Ui, ze dau? Gaurko dinamikia. Irati. Etxeko lanak eta guzti? Bai, etxeko lanak dinamika iteko horria.
Bueno, A ber, gaurko dinamikan, irakasleek orokorrian izaten da bien ezaugarri edo bereizgarri batzuk ekarri ditut, eta gokin beharko duguna da, eman dotzueten horri hontan ikusten dozuen spider chart hontan, ez dakit dakizuen zertan spider chart bat, pixkata saltzeko neko komplikatua da. Spider chart bere zitzulpena arma sare txo bada, orduan Bai, badirudi. entzuliontzat grafiko moduko bada. Eta, bueno, gukin biako guna da, eman dotzueten ezaugarri edo bereizgarri hoiek, norberakin ia zenbateko lotura dakan puntuatu batetik 10-era. oza, nik nire burua puntuatu biot batetik 10-era, ezaugarri jakin batzuen Honen arabera. inguruan. Hori da. Ah, bale. Eta puntau. Bueno, eta puntua garri, bai. Eta ezaugarri honei dia, irakasliana. Hori da. Zuek irakasle modura, ia ezaugarri hoiekin zenbateko lotura dakazuen. Ah, batetik bale. 10-era. Zau izango da, irakasle baldin baginen nolakoak izango ginen Hori jakileko. da. Maiulen ikusi. Hori da. Eta, bueno, azkenian, Qué peligro. 6 puntu diferente, 6 ezaugarri diferente, Vale. eta danak puntuatzen dugu zenan, agertuko jaku, marrazkitxo kurioso bat. Vale. Ados. Grafiko kurioso bat. Vale. Ulertu da, ezta? Bai, Bai. ulertu da. Bueno, basiko gara, lehengo puntua. Dena oso ondo, dena oso ondo itxen dozula, esaten da ben irakaslia. Hau da, lan bat entregatu edo lan bat erakusten dutzazu momentuan, beti oso ondo itxen zaudela animatzen da ben irakasle hori, ez? Ez eta agian gaizki egon, dena super ondo, Mr. Wonderful bat basan moduen, esaten dutzuna. Vale, vale. Deno dakagu irakasleren bat buruan. Vale, bai. Edo. Oso ondo. Ia, zueke batetik... Ze fango gara, ja 10-era, puntaiken edo danak hori da, irakurrikuta gero ingu. puntutxo bat. Ez ingu, danak irakurrikuta gero ingu. Igual banan, ze gero ez dela Bai, denboraki nahiko justu gauz. Vale. Ia, batetik 10-era zenbat kasuen. Vale. Vale, ni listo. Niko pixeien, vale. Venga. Bigarrena, erresilientzia maite duena eta zuk proiektuetan akatsak izatea nahi duena. Beti, akatsak egitea ikaste prozesu bat dela uste duena, eta pozik egoten dena akatsak egin dituzulako. Osea, ikasleak trabak izatearen fana dena. Hori Hori, da. eta, betxuzlako gaizkin zuen, igual berriz behin biozue, Bai, zorrotza. Ez, hori beste. Zorrotza ez. Zuk akatsak izatea gustatzen zaiona, Vale. badakilako zuk... Exigentea. Hori Vale, da. Zorrotza, exigentea da, berando entrego, baina inondo, eta zorrotza da, entrego puntual eta gaine ondo ja. Hori da. Vale. Osea, ez igual diferentzia hori. Vale. Eta bai, pixkatik usten da bena, zure ikaste prozesuan, eta Vale. Neu listo. hor sakontzen dana. Bale, hirugarrena, irakasle hippie intentsitua, en plan, klasera heltzen dana, eta dala danen laguna, beti dala en plan, edo zer gauza kontatzen dutzula, dotzazula, esaten da bena, ke guai, zure laguna kolega moduan izaten dana. Ez que nik ez dakit. Mega, Ione. Nola ez dozu jakingo. Batzen ba. esaten Busti duzu pixka guaix bat, izango nintzela, eta beste esaten duzu. Egunan arabera. Claro. Neu argi daukat. Venga, ba. Baina segiten aizate, puntu ala isa. Berdin da. Baina gero junta elkartu guen egin bidea. behar dira. Vale. Ondoren, oin bai, zorrotza. Lanak, behin da berriz egiteko eskatzen dizuna, 5.000 lan egin behar dituzula. Eta askotan izaten da, ez beti, normala, ikaslearen laguna izaten da, baina gero, penkazoa sartzen izuna. Boatxan. Venga, vale. Uf, En plan, superlaguna. hau polemikoa da, Superlaguna, super irakasle guaia, baina gero eskolakadak jartzen dituna, egiten dituna. Ez da erreza, norbera burua puntuatzea, Ez da erraza ez. A ber, Hau guai egongo litzateke beste bateako, bakoitzak besteari egitea. Ja. Nik zuria, A ber nola ingo Boa, me funas. Venga, ba. venga, 5.
lotxatia. Hau normalean, lotxatia izaten da irakasle berria. Hau da, lehenengo aldiz irakasle modura goten dana, pixka totelka azten dana klasia emoten, ez diona ematen denbora esan nahi duen guztia esateko, ez duelako ondo kuadratu edo... Ai, porre, gaizu. Osea, oindik ikasten da, da biena. Askotan oraindik astea izaten da. Bai. Vale. Novatoa. Bai. Hombre, guztiok izan beharko gara horrelako momentuen baten, ez da. Bueno, irakasle izango bagina. Bai. Bueno, eta azkenik, imperaktiboa. Klaseak superazkar ematen ditunak, askotan ez daukalako teoria teoria gutxi dakalako, eta, bueno, gero normalean ikasleak ez gara enteratzen ezetaz, zetana hain azkarra saltzen dago, ez gara heltzen enteratzera, esaten da ben danataz. Eta, bueno, normalean egoten da gainera, imperaktiboa danez, klasetik bueltak emoten, pixkat ikuste denen maietan zeitzen daben jendiak, eta hori, azken batean bere klaseak ezin dira, ikasleek ezin dute bere klasea jarraitu, hain azkar eman duenez, jendea ez dela konteratu. Ados. Eta oin lotu behar ditugu puntuak. Hori da. Bueno, vaya Cristo. Zako konzentrazioa, Amen. Neri pentagono raro bat ateratzen egin jata, Neria badirudi pizkat 5 puntako izar bat. Neria ez da izarra, ez zer. Neria kometa baten itxura daka. Ni pintxa boinotu bete ikusteko. Ai, ez nire ulia. Gutxi gora bera indote, Ez que gisa nik gauzak aldaketan fana izela. Zetik, azinez pentsakien en plan nolako izango nintzen, eta berriz behirugarren. Baina hori trampa da, trampati. Ez, hombre. A ber, mesedez ikusle entzule 30 segundu, plastika klasia bukatzen dugu mitartian. Neria. Igual, erakutsi eta esan. Justifika guen bigara. Venga, zeinaziko da. Baseo hasi, segukatu gozula. Hori erakutsi... Vale. Oda neria. Nik, azkar esan da, izango nintzen. Ez danan laguna dela, baina baita netik jakitia gura dagoen ikaslea, irakaslia. Guztako izaten jakitia mitiko zeinekin onduro baten da, zeinekin onduro baten da, gaizki zein dagoen zeinekin liauda. Esati hausen malroiuako neikin. Eta usteot, era berian, irakasle gelan dauzen olako gozabe kontabiko nebela, orduan. Dena oso ondo Mr. Wonderful, enintzen izango. Enintzen izango dena oso ondo Mr. Wonderful, zatik. Orduan hori jarriot bi izango nintzela. Zatik, enintzen super euren laguna izango, baina aprobetxategi bat baina izango nintzen apur bat. Orduan, erresilentea, obviamente izango nintzen. Zatik, ez dut gura zuri gauza gaizki fatea, baina bakitik gaizki faten balden basatzu, proiektu horrek gauza gehiago eukiko gala berbaiteko, eta orduan, guaixo izango gala bukaeran, orduan hori guztauko esaten. Baina sanoki. Sanoki, gero, irakasle hipia, jarriot, bastante hipia zentzu horretan de venga eta ondo ingu eta jarringo gara, eta no seke, eta guai, eta lortu ingu asirudikaketan, orduan, hori. Gero, zorrotza, 0, izango nintzen 0 zorrotza, oza, 0, bat ez entregakin. Niri entregago 10 minutu berandu hau, esto te importa. Esto te importa, entregago 10 minutu berandu hau, neske, kriston amorra muten dozpeinak, obviamente, respeto bezula, egun hori, vale, baina, 10 baldin bada, eta maoien entregaiten mostazu, ez da espazekien. Osa, lasai egon. Gero, lotxatia, zinizatu eta hasieran jote lotxatixa izango nintzela, baina oso, bai, hasieran bai. Hasieran enoen berbarekingo. Eta gero, hiperaktiboa atope, esket. Lehen esan duzuna, maitik maifango zela dana ikustera, maitik maifango zela dana ikustera, eske maitik maifango nintzen dana ikustera. En plan, a ber, zein jozu, eta hor jasartzen nintzen euraki, no seke. Enintzen izango zorrotza, enintzen izango superguaixa, baina izango nintzen konto gozo eta ni baita konto kutet. Osea, tratu egingo neben eurakin. Orduan zorrotzian bet tratu egingo neben. Nahiko... Bai. Ez dakit ekilibrau da. Gustatu niri irakasle muro egitea? Bai, nik uste ondo eramango ginela. Hau da neria. A ber, leire ondo enfokau. Vale, ba. Afrika maten dago.
Bai, ematen da pizka bat Afrikaekin egindako gitarra elektriko bat, baina neu ez nintzen Mr. Wonderful izango, osea, gauzak txarto badauz esatia hobeto. Oso ondo Jul. Neu horrekin nahiko ados. Erresilientzia lantzeko puntu bat bai, baina erdizka, rollo, 5-6 bat. Hori, sanoki. Ze azkenian, asko enfokatzia ikasleei traba batzuk jartzean, hor kontu zibili behar da, batez be, gaztien osasun mentala egin. Oso ondo Julen. Gero, 3. Hippia, atopísimo. Neu bizitza asko sentitzen dut, eta irakasle bezala zen ezberdin izango. Eta gaina, asako emozionauko nintzateke nire ikaslei zerbait ondo ateatzen zaienean eta ilusio zerbait kontaten diatenean, neu horre hongo nintzateke, apoiando. Zorrotza, 7 bat jarri diot. Baina, Julen, fuera hemendik. ez nintzateke bat ere zorrotza izango entrekekin. Osea, negu lertzen dut denborak diela, baina gauzak ondo imerdia. Bai, baina... Eta zuzenketan zorrotza izango nintzateke. Vale, nik hori ulerketa bat, baina nik defensan atara betena da. Osea, eske, esarketan diela ritmo batzuk igual askotan ez datuzenak ondo da nondako. Bai, hori da. proiektuak iteko, bai, bizitza erritmoarako tordan, igual danok ezin du bizitza erritmo eta lan erritmo berdinak euki, eruan eta hori dana. Posizio hori dala gomendagarriena. Eta zuk esan dozunatik baita, Julen, osasun mentalatik, eta ni jasarriko nintzen urekin ulerketako eurak nola daude. Hori da, eta hori jakin da esan, nahi dozu berandu entregau, oso ondo, baina jakin, ondo egon bar dala. Hori da. Ondo egon bar da. Malgutasun pixka bat, baina zentzuakin. Bai. Hori da. Ta gero, lotxatia bat ere. Zero. Bueno, 0,5 jarri diot. Bueno, vale, venga, bai. Ez dakit, ez dut uste arazorik izango nukenik ikasleekin. Saiatuko nintzateke gaina pizka bat empatiko posizio horretan jartzia, batez be, haiek nire atzian ez iraintzeko. Eta neekin rollo txarraik esortzeko. Normala. Eta hiperaktiboa nahiko txoegia. Saiatuko nintzateke klasia mugitzen edo zertako. Edo egin bar dugula, hartuko dugu adibide bat eta aurrera eramango dugu. Ke bien, Julen. Orduan, gustuko zaten zure irakasle izatea. Bueno, nik lehen esautzuet, kometa bat indotela, baina gero juneiz oinitza jatateratako, rekapazitatzen. Hori da. Eta ez da kometa bat, eta, bueno, baina, ez da gitos, zen itxura da, Bai, kometa bat, baina oindik guztiz zabalduta ez da buena, hori da. Begira. Kapinen da bat, ez? Izan daiteke. A ber, nik hau ez dut euneko uste hola ondo indotenik, baina lehengo puntuan, Mr. Wonderful jarriot, ia bederatzi. Hala! A ber, baina azalpen badauka. Irati. Dena oso ondo esaten dugunean, nik uste dut izango nintzala irakaslia animatzen da dena gauzak iteko. Alde hortatik, bai izango nintzen pixka Mr. Wonderful. Osea, optimista. Optimista, hori da, izango nintzen, eta alde juten dana, pixkaten plan de, venga, animo, ez egongo ibele, ekiz gauza gertatzen dela edo, arazoren bat edo badute, nik animatu ingo nitxun, eta pixkate positibismo errealista batetik, Begira. Hori, pixkat horrekin lotu dut. Ez dana hain ondo doian zentzu horrekin. Vale. Gero, bigarren puntua, erresilientearena jarriotzat, 7-8 bat, ze, bueno, a ber, akatsak egitea ondo dago. Bai. Baina puntu batera arte. Vale. Ez dakit oso konpatiblea dan oso optimista izatea eta gero trabak jartzia ikaslei, Baina... Ez da trabak jartzea, kontua da, pixkat ez postia, tio, baina ikasleek ikasketa bat izan badute horretgatik postea, ez? Osea, ulertzen dut, esaela posten arazoagatik, baizik eta arazoak eman dauen konpontzeko aukera. Hori da. Horregatik. Arazo bat izan dutelako eta jakin izan dutelako hori, hori aurrera ateraten, ez?
azkar esan da, irakasle hippia, puntu honetan bebai, 7-8 bat jarri dut, ze uste dut nire bai, askotan aizela pixkat ikasleekin eta jendeakin gustatu jatala entzutia, eta bai, basara. Lagun hori izatia pixkat... Bide lagun. hori izatia. Gero, zorrotza, realista izan da, kontura naiz, naizela zorrotza, orduan hemen jarriot bosteko bat. Izan behar naizenean zorrotza, naiz zorrontza. Baina, hori, izan behar naizenean. Bestela nahiko malgua naiz. Bueno. Lotxatia hemen jarriot 8-9 bat, lehenengo aldietan behintzat nahiko lotxatia naiz. Gero ja, behin baino gehiagotan in badot, ja praktikiakin naizen beste lotxatzen. Adibidez, hemen hitz egiten dutenean, gaur egun ja ez nagoen lotxatuta, baina dela urte batzuk lehenengo mailan hasi hitz egiten mikrofono baten aurrian, bueno. Ja. Eta azkenik, imperaktiboa, errealista izan da, oneri lau bat jarri diot, porque, eske, nire naiz batez imperaktiboa. Orduan, hori. Koktel ederra geratu zaizu irrati, egia esan da, osea. Bai. Bakoitzak nahiko diferentein dago, Bai. Baina, bueno, nik uste nahiko puntu komunatea diela. ¿Qué dices? Orduan. Zer zaten duzu? Imperaktibo? Ez, hiperaktibo. Nire imperaktibo esan dut. Ai, hemen esan digute... Hiperaktibo. Hiperaktibo jatzi dut nik, Bai. Itza. Bueno, barkatu. Jesus ez da inbesterako, hombre. Bai, bueno. Eta hain humanoa izan den momentu hau eta gero, nik uste, amaiera emango diogula gaurko kapituluari, ez da? Hori da, bueno, Irati eskerrik asko berriz gure imperaktibitatearen dinamika honekin etortiatik. Markauta zauz, ja, jakin dezasun. Asko guztau xat, irudikaketiar nola izako nintzen irakasle. Bai, egia esan da. Gero uste dut edo egunero edo kursoro edo klasero aldatu ingo nintzela, baina bueno, hori ez dakit inoiz jakingu, zetik ez dakit inoiz aioko garen irakasle izatera. Baina bueno, guai egon dala, ez da? Bai. Eta zuei, eskerrik asko berriz gure ekosistemaren laugarren atala ikustiatik. Urrengoa azkena, eta azkena erabiliko dugu aurrera begira jartzeko. Hori da. Zer dago, unibertsitatea gero, Bueno, idoiaekin egiten egon ginean, eta pixka bat argia zeuela, esperantza sartu zauen gure gorputzean. Orduan, bueno, gonbidatu bat etorriko da, orduan bai etorriko dala gonbidatu bat, eta hoxe, ikusiko abertzeako nesateko gonbidatuak, eta kukzerako nesateko, eta kolaboratzaia zekin atorren. Egon adi. Hori da, egon adi, eta 5. kapitulora arte. Eta horrengo arte, bai. Eskerrik asko, eta aio!